Guaudien zaldi gara, 21 tema joko dugu eta gure 10 urteko ibilbideko erakusgarri bat izango da. Gure azkenengo diskoa Shaking Cold Water da, gure laugarren diskoa da, zuzenean grabatu dugu 10 egunetan kakarkaratzerekin, Andoainen, eta esan aldugu betikoa garela, beti taldekide barrenik izan gara 10 urteotan. Bueno, gaur gabaz hemen egongo gara, gure azkenengo diskoa aurkezten, Plateroenan, ez da lehenengo aldiz gauzena, 3. bider garaia hemen joten dugune, ondo espanaz erratzen, lehenengo bider jogen duen izen zen, pinball legaz, ezta? Gero engenduen hemen beba EITB kulturako telebizioko kontzertuena eta 3. aldiz joten gune, plaza politxe da, asko guzteten jako hemengo soinue eta lekue, badakigu plaza gogorra bala jenti gaitxik, leku handize da eta hemen jenti beteti gatza da, baina gaur badekugu ilusioa, pentsetan dugu gai garela, behintzete itxura politxe moti gaurko kontzertueri.